Euskaldun bat, munduko txapeldun esku uskana. Duela 10 bat egun Argentinan, Julen Mariluz Xaratar gazteak urrezko medaila irabazten zuen Espainiaren kontra, 23 urtezpeko trinketeko munduko txapelketan. Ametsa hori egia bilakatu da, enetzat, beraz ahun konten niz. Bai anitz entrenatu naiz eta gira selekzioarekin honentzat. Urte aberatsa bizidu aintzinlariak. Argentinako tituluaz gain, udauntan berezkoen zirkuituan sartzeko aukera izan duen pilotarietarik bat da baita ere. Lan gogor baten emaitza, ala nola hemen sarako trinketean, nun bere lehen urratsak egin dituen. Hasi nintzen atletismoarekin, eta gero errugbia ere bai, eta hautatu dut pilota 5 urtetan bako zerbait. Txikia nintzelarik trinkete honetan lehenik ikusi ditut pilotari handienak, bai Dukazu, bai Lajal, bai Waltaji, eta beraz nahi nuen segitu haien kilora. Non, là tu es sur les talents. Oui, exactement. Asteburuko partiden artean, Julen senpereko kinka salan aurki dezakegu. Hemen erakasle bezala ari da, besteak beste, elbarritasun bat duten pertsonentzat. Coach sportif bezala, erraten alda bai, eta coach APA ere bai. Beraz, frantzesez da aktivite fizik adapte e sante. Orain badakigu, zein diren gauza positiboak aktivitatearekin, eta haien zat biziki ongi da, eta dena hobetzen da haien bizian uste dut. Garindainen aritu eta gero joan den asteburuan, Julen Mariluzentzat urrengo itzordua Donapaleuko txapelketa izanen da, bere gaitasunak erakutsi beharko ditu orain profesionalen artean.